Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Txantrea auzo ekimeneko Virginia Albira eta Navarraldeko Angel Rekalde izango ditugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1956ko irailaren 16ean David Copperfield ilusionista estatu batuarra jaio zen. Gainera, irailaren 16ean ere, baina 1963an Pinocheten diktadurako agenteak Txile estadioan Victor Jara torturatu eta asasinatu zuten. Bestalde, gaurko egunez ere, baina 1988 urtean, ETAk sueten mugagabea iragarri zuen, hurrengo urteko abenduaren 3an bukatu zena. Eta azkenik, irailaren 16ean, baina 2008an, Espainiako Auzitegi Gorenak EAE-ANV alderdia legez kanpo utzi zuen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 49 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Egoera epidemiologikoa hobera egiten ari dela eta dantzalekoak 4:00 arte zabaldu ahal izanen dira ostiraletik aurrera. Taberna berexek 3 arte eta arruntak 2 arte. Abiadura handiko trenaren geltokia etxa bakoitzen egitea erabakira. Foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida egiteko eskatu dio gobernuak parlamentuari. Nafarroko gobernuak hezkuntzaren, konektibitatearen eta enpleguaren sustapenaren aldeko apustu egin du Pirinioetako despopulazioaren aurka borrokatzeko. Lurralde kohesiorako departamentuak San Martin Unxeko Santa Maria plazako udal eraikineko estalkiak birgaituko du. Baztan Bidasoko merkataritza babesteko eta indartzeko plana martxan jarriko da. Iruñan ospatuko da Europako mugikortasunaren astea irailaren 16tik 22ra 15 jarduera ingururekin. Zure osasunangatik modu jasangarrian mugitu eta lelopean. Ostiralean gaueko 8:00 aurrera Ibilbedi taldearen kontzertua izanen da Burlatako kulturetxean. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, udako astearte eta ostegun guztietan egin duten bezala, arratsaldeko 6:30 8:30 txistu eta gaiteroen emanaldiak izanen dira Gazteluko plazan. Gainera, gaur ere, Iruña taldeko dantzari eta fanfarreak emanaldia eskainiko dute Etxabakoitzeko Remiro de Goñi kalean arratsaldeko 7:30 aurrera. Bihar bestalde, arratsaldeko 8:00etan, Ibilbedi taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da Burlatako kulturetxean. Larunbatean, arratsaldean 7:30etan, Gartxot konpartsa arituko da Azpilagainako Manuel Turrillas plazan ikuskizuna eskaintzen. Eta azkenik, datorren asteko asteburuan, hau da, irailaren 24, 25 eta 26ean, Noaingo Zentzumenen parkean Nafarroako 6. azoka ekologikoa ospatuko da. Gaurko komunikabideen aztalak aztertzera pasako gara. Diarioen notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak eta Adifek AHTren etorkizuneko geltokia Etxabakoitzen kokatzea erabaki dute. Argazkian, Olaizolari agurra eskaintzen dio. Bestalde, Nafarroak txertatutako populazio osoaren 80% gainditzea zaila izango dela onartu duela aipatzen du. Horretaz gain, azken hamarkadan, bosgarren Nafarroak Seaten irabazien 85% eman duela azpimarratzen du azal honek. Gai aldatuz, Marlaskak kongresuan Zamora kasuaz hitz egitea berriro saihestu duela aipatzen du. Eta azkenik, Aragonesek eta Sánchezek elkarrizketa suspertu dutela jasotzen du, baina bien arteko alde handiak nabarmenduz. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Osasunak txertorik hartzen ez duten helduek COVID-aren infekzio larria izateko arriskua dutela ohartarazten duela dio titularrak. Argazkian, Olaizola azken txapeldunaren agurra nabarmentzen du. Horretaz gain, UGTek Volkswagen Nafarroak Seat Martoreien tratu bera izan dezala eskatu duela jasotzen du azal honek. Gainera, Iruñeko AHTren geltokia Etxabakoitzen kokatuko dela jakinarazten du. Bestalde, Nafarroan, kontsulta baterako itxaron zerrendak izugarri igo direla azpimarratzen du. Eta bukatzeko, argiaren prezioak eskaladari eusten diola eta gaur errekor berria egingo duela jakinarazten du. Gara ikustera pasako gara.
Titularra Sánchezek eta Aragonesek bereizten dituen distantzia neurtzen dutela da. Argazkiaren bitartez aldiz, Olaizola bigarrenak azaroaren 13an goizuetan agur esango duela jakinarazten du. Bestalde, ELA eta LAB energia sektorearen kontrol publikoaren alde daudela aipatzen du. Eta azkenik, EAEn maiatzetik aurrera, COVID kasu bakoitzeko heriotza kopuru handiena erregistratu dela nabarmentzen du gaurko azal honek. Berriaren azalera pasako gara. Albiste nagusiak, Katalunian urrun baina hitz egiteko asmoz dabiltzala aipatzen du. Bestalde, Lapurdin uztailaren 14ko gertakariengatik 4 lagun atxilotu dituztela jakinarazten du. Horretaz gain, iparraldeko osasun langileei COVID-19 aurka txertatu gabe lan egiteko epea amaitu zaiela iragartzen du. Gai aldatuz, Elu Jariztegiak 25 urteak webgune eta app berriekin ospatuko dituela jasotzen du berriak. Eta amaitzeko, Olaizola txapelduna agurrerantz doala aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak HTren geltokia etxabakoitzen egitea adostu dutela dio. Bestalde, Libe errenteriaren deklarazioak jasotzen ditu orrialde nagusian. Esanez, Nupen euskararen presentzia ikasleen presioari esker handitu dela. Eta azkenik, UGTek ez duela Volkswagenen enplegu galera baztertu jakinarazten du komunikabide honek. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, egunak aurrera egina ahala, eguraldiak egonkortzera egingo du. Egunaren lehen partean hodei ugarirekin eta zaparrada batzuekin jarraituko dugu. Gainera, baliteke goizeko lehen orduetan oso mardulak eta trumoitsuak izatea, batez ere ipar isurialdean. Arratsaldean pixkanaka atertzen egingo du eta hodeitzak arintzera. Tenperaturak beste koska bat egingo du behera eta balio altuenak 20-22 gradu artekoak izango dira. Iparraldeko haizea ibiliko da eta tarteka bizi ibiliko da. Bihar, ostiral goizean, eguzkitsu egongo da eta arratsaldean lainotzera joko du. Eguna lanbro eta lainoarekin hasiko dugu, baina laster jasoko du eta zerua ia urdin ikusiko dugu. Arratsaldeak aurrera egina ahala ordea, fronte bat hurbilduko zaigu eta hodeitza ugaritzen joango da. Haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta ez da baztertzen gauean euri pixka bat egitea kantauri isurialdean. Hegoaldean giro eguzkitsuan nagusituko da gauera arte. Temperatura maksimoak igo egingo dira, 24-27 gradu arteko balioekin. Orain, Txantrea auzo ekimeneko kide den Virginia Albira dugu gurekin platoan. Kaixo, Virginia. Kaixo. Zer moduz? Ongi, lan da lan. Ze giro dago auzoan? Auzoan dagoen giro alde batetik, ez da ona tensio giroa delako, gune urdina martxan jarrita isunak hasi dira eta oso egoera pertsonala gogorra daude. Eta ez da giro ona alde horretatik, baina beste alde batetik dagoen giroa ona da auzoa erabat elkartuta dagoelako, ez? Indar handia somatzen da kaleetan, ez? Eta mundu guztia dago gauza baten alde, ez? Orduan guztiok gaude hor elkartuta, orduan alde horretatik giro ona dago, baina beste alde batetik ere oso tensio handiko giroa. Bueno, azken boladan ez, asko mobilizatzen ari zarete, eta zer espero duzue, edo zein izango litzateke zuen helburua? Gure helburua gune urdinak kentzea da, eta parte hartze prozesu bat irekitzea. Ezin da halako gauza bat inposatu, auzoarekin hitz egin gabe, benetazko beharrak zeintzuk diren ikusi gabe, eta horrexegatik guk nahi duguna hau gelditzea da, eta hortik aurrera parte hartze prozesu bat, auzoak beharrak zeintzuk diren esateko. Eta zeintzuk esango zenuke direla behar horiek? Beharrak baldin badaude ez dira gune urdinak konpontzen dituenak, ez? Aparkatzeko arazoak izan daitezke oso puntualak dira auzoan eta gaueko arazoak dira, ez egunean zehar. Orduan, honek ez du deus konpontzen. Eta dauden arazo horiek konpontzeko modua, badaude modu asko, ez? Aztertu beharko ditugu,
guk buruan izaten alditugu batzuk, baina horrexegatik auzoak hitz egin behar du. Baina dauden arazo txikitxo horiek ez dira horrela konpontzen, ez kontrakoa, honek ez du inolako zentzurik. Egunean zehar aparkatzeko arazorik ez dago. Bueno, dena den jadan martxan dago ez, gune urdin hori, eta uste duzue hori nolabait atzera itzultzeko aukera dagoela? Nahi baldin badute bai, egon... Borondatea behar da, Bai. Egon badago beste toki batzuetan lortu da, ez? Badaude Andaluzia aldean eta okeraz banago, Oviedon ere badago, eta beste toki batzuetan, Donostin ere poligono batetik kendu behar izan zuten, badaude, hasten zara begiratzen eta esan zu ematen du lehenengoa garela, ez, izan dira beste kaso batzuk, ez? Egin daiteke, baina, klaro, txantreatik atera behar duten dirutza, ea nork esaten dion ezetz horri, ez? Orduan hortik doa kontua. Eta, zuen artean nola aritu zarete antolatzen eta... Txantre auzo ekimena plataforma bat da, ez? Eta hor auzoko pertsona ezberdin batzuk elkartu ginen, eta guztio gaude lotuta, auzoan gertatzen diren kontuengatik, ez? Kasu honetan garrantzitsuena da hau, ez? Egune urdinarena. Eta garbi ikusi genuen ezetz hori eta horren alde hasi ginen lanean. Horren alde eta parte hartze prozesu horren alde, ez? Eta berehala ikusi genuen auzoak bat egiten zuela honekin. Orduan hor jarraitzen dugu, ez? Gure egiten ari garen lana alde batean auzoan da, eta beste alde batean instituzioekin, ez? Bilerak prestatzen, instantziak egiten, parte hartze prozesu hori martxan jartzen, saiatzen, oztopoak eta oztopoak direlako beti. Eta, hor jarraitzen dugu, ez? Orain 9-10 lagun gaude plataforman JK lanean, eta auzoa gure alde dago, ez? Gure alde, ez dut esan nahi gure alde, ez? Bai, ez? Ez dute gune urdina nahi, orduan guztiok gaude horretan, ez? Orduan, auzotarren babesa, ez? Nolabait baduzue, baina gero instituzioen partetik, nola sentitzen zarete harreman horretan? Beraiek udaletxean eta gu txantrean. Honekin esan nahi dut, auzoko errealitatea ez dutela ezagutzen. Ez dute ezagutzen. Eta udaletxea esaten dugunean, batez ere alkatetza eta Partido Sozialista de Navarra esaten ari gara, ez? Alde batetik, hau alkatetzaren kontua da, beraiek proposatu zuten, eta beraiek aurrera eman dute sozialisten babesarekin. Beraiek ez dute alde egin, baina bere abstentzioarekin aurre egin dute, ez? Baina beraiek ez dute benetan auzoko egoera zein den ez dute ezagutzen, ez? Orduan, hor beraiek daude, ez? Beraien bulegoetan, eta gu txantean auzoan benetan gertatzen dena ikusten. Eta saiatzen ari gara bine eta berriz, beraiekin hitz egiten, eta batez ere azaltzeko zer den egoera. Eta beraiek daukaten planteamendua orain, horrek ez daukainolako zentzurik. Hemendik 7 urtetara gerta daiteke, baina momentu honetan ez du zentzurik. Horrexegatik, nahiko urrun gaude, saiatzen nahi gara, hurbiltzen, bilerak eskatu ditugu, batzukin eta besteekin, baina, bai, zai gaude. Zer gertatzen den, ez? Naiz eta zuekin ez diren elkartu, ziur bai ezagutzen dutela, ez? Ezagutzen dituztela zuen aldarrikapenak, ze asko mugitu izan zarete. Bai, berez, lehenengo plenoa egin zen egunean, hantxe izan ginen, ez? Auzoa egon zen udaletxeko plazara, eta zarat egiten egon ginen, ez? Horretaz gain, bidali ditugun instantzia guztiekin, manifestaldi guztiekin, eta sobran dakite zer gertatzen den plenoan ere, honetaz hitz egin zuten, geroa baika hau plenora eraman zuelako. Bai. Entzungor egiten dute, ez? Beraiek beste gauza batzuetan daude, ez? Azkenean, beraiek esaten dute, baietz jarri behar dela, nahi eta nahi ez. Bai onartzen dutela ez dela beharrezkoa, gero ateratzen dituzten zenbakiak, batez ere, kotxeen okupazioa esan nahi dut,
zenbakiak oso aldakorrak dira, ez? Txosten batean 74%koa da, beste batean 80 ez dakizen batekoa, badoaz aldatzen. Orduan, guk hor ez dugu oso garbi ikusten zer gertatzen den txosten horiekin, ez? Baina, bueno, beraiek jakin badakite, baina horrekin gelditzen gara. Eta etorkizunerako, zer duzue pentsatua? Baituzue adibidez alternatiba desberdinak planteatuta? Ez, osea, gurea hori da. Gune urdinarik ez, eta parte hartze prozesua. Eta jarraituko dugu horretan, jarraituko dugu, eta berdin dio, hasi dira isunak jartzen, baina honekin ez gara geldituko, gu jarraitu behar dugu, eta jarraituko dugu, eta bidea ez da itxi. Labairu jaunarekin, elkartuta, gero beste batzuekin, elkartuko gara, saiatuko gara mundu guztiarekin hitz egiten oraino ailegatzen garen, baina ez gara geldituko batez ere auzoak nahi ez duelako, auzoak jarraitu nahi du. Gainalde batetik plataformak egiten duen lana dago, baina gero auzoan 20.000 lagun bizi dira, eta bakoitzak bere planteamentua dauka. Eta batean ikusten dituzu banderolak hortik jarrita, eta pegatinak, eta ez dakiz zer ikusten duzu auzoan, izugarrizko mugimendua dagoela, eta horrekin jarraitu behar dugu eta aprobetxatu behar dugu indar hori, nahi ez duguna gauzak dauden bezala ustea eta burokrazia denez, eta oso luzea eta oso nekagarria, batzuetan guk uste duguna da, beraiek nahi dutena, gunekatzea dela, baina ez duten lortuko, hor jarraituko dugu, astun hutsak izanen gara, entzun arte eta gune urdinak kendu arte. Eta, Txantreako herritarrei edo, ze mezu bidaliko zenieke? Jarraitu behar dugula. Honetan jarraitu behar dugula. Erne egon behar garela eta jarraitu behar dugula. Eta ezin digula pasa, ez da bakar bat ere utzi. Jarraitu behar dugu honetan, jarraitu behar dugu lanean indarrarekin eta batzuetan pasatzen dira 4-5 egun eta ematen du gauza lasaitu egin direla, baina gauzak ez dira lasaitzen. Azkenean, agian batek bere tarjeta ordaintzen du, eta lasai egon daiteke etxean, baina ondoko etxean ez da tarjeta bat ordaintzearena arazo larriena, badaude horren atzean dauden arazo guztiak, Orduan, guztiondako izugarrizko kaltea izaten ari da, merkataritzarako ez dizut, ez da kontatu nahi zer den, orduan guztio jarraitu behar dugula, honetan, borroka honetan, lortu arte. Gure ustea da, noizbait, lortuko dugula eta saiatzen ari gara horretara ligatzen eta posiblea bada laizter. Halik eta azkarren, nekezia hori ez dadin. Horixe. Eta somatu duzu ez dakit inguruko auzoetako edo Iruñerriko beste herrietatik nolabait babesa, interesa, egoera agian antzekoak bizi izan dituzten tokitan? Errotxapearekin bai izan dugula harremana, ondoan dagoen auzoa, baina hor esaten dute muga frontera, muga efektua egiten dugula eta baina berez punta bat besterik ez dugu ukitzen. Hor soinen bai daukatela arazoa, guk ezain beste. Baina egoera ezberdina da. Gainontzeko auzoetan egoera oso ezberdina da. Hor aparkatzeko arazo gehiago egon dira orain arte, nik beti pentsatzen dut agian konpontzeko modua hau ez dela, beste batzuk aztertzen aldirela, baina egoera ezberdina, erabat ezberdina zen. Txantrean aparkatzeko arazorik ez zegoen eta besteetan bai. Orduan, bai Errotxapeatik bai laguntza osoa jaso dugula, beraien merkataritza elkarteak gurekin bat egin du, beste elkarte batzuk ere egin dute bat, orduan, bai beraien babesa daukagu, Eta gero, modu puntual batean, jendeak beti esaten dizu, zeinen ongi, behintzat auzo bat mugitzen ari da, inposaketak, inposaketak dira, eta nik uste udalak hiritarrekin hitz egin behar duela, horretarako dago, horretarako jarri dituguan, gure kezkak entzuteko behintzat. Orduan, beste auzoetan, agian zentzu gehiago izan dezake? Bai, Txantrearen kasuan. Txantrearen kasuan ez da pentsatu, ez benetan,
hasieran entzun genuenean, esaten genuen, bina nau zer da. Agiatzen duten sinisten. Eske, kalera, entzunak geneukan zerbait egin nahi zutela, ez? Baina egunkarietan irakurri genuenean, harrituta, eske, etxetik ateratzea, kalera begiratzea, eta esatea binen, nola arazoak daudela, baina non daude arazo horiek? Non? Azkenean, auzo honetan dagoen adibidez merkataritza oso auzokoa da, ez? Ez dator inor ez daki nondik egunero zerbait erostera, ilapandegietara etortzen aldira, hola oso gauza puntualak, ez? Baina auzoko bizitza egiten da auzoan, orduan, auzoan bizi garenok ordaindu behar dugu auzoan aparkatzeko, horrek ez dauka inolako zentzurik, ez? Eta esaten dizudana, ez, dauden arazo txiki horiek konpontzeko beste modu daude. Baina horrela ez. Orduan herritarrei ez, galdetu beharko zitzaien edo ze alternatibak egon daitezke baloratu eta ez zenean. Eske lehendabizi aztertu beharko zen zein den egoera. Eta gero ikusiko dugu zer egiten den. Ez, baina, jarriko dugu gurne ordina, hemendik 450.000 euro aterako dugu, zeinen ongi. Ez, hori ez da bidea, diru hori gure poltsikoetatik ateratzen da. Orduan ordaintzeko baliogarria gara, baina guk esaten dugun entzuteko, ez, hori ez. Hori ez da fundamendua. Orduan argi dagoena da ez duzuela etxiko. Ez da pentsatu ere, hemen izanen gara eta jarraituko dugu, eta bide bat bestearen atzean jorratuko dugu, ez. Guk hau ez dugu behar. Ez dugu behar, moduak ez dira hauek, horrela ez dira gauzak egiten, eta gu kontziente izan behar dugu ere honetaz, ez? Batzuetan gauzak ailegatzen zaizkigu, eta ez dugu ez da pentsatu ere egiten, pentsa dezagun. Eta ikusiko dugu zer egin dezakegun, ez? Behintzat entzuteko, baina gure helburua da jarraitza eta jarraitzea aukendu arte. Hori bai. Orduan zuen berri izango dugu, ez? Segurazki. Bai, ziurrenik, bai. Egunero berriren bat izanen da, bai. Bueno, espero ezagun noizbait berri onak jasotzea, Guk ere... Hori da, espero duzu. Bai, hori da gure helburua, berri onak izatea, bai, horretarako ari gara lanean. Noski. Ezakit, ja amaitzeko zerbait faltatu izan den, esateko, ala bestela, zer azpimarratuko zenukeen guztionetatik? Txantreak ez duela gune urdinarik nahi. Eta parte hartze prozesu bat nahi duela, hori besterik ez. Ederki, mila esker. Zuei. Virginie, eta animo. Eskerrik asko. Iruñako albisteekin jarraituko dugu. Iruñean, hirigintzak Errege Bardea kaleko luzapena dela eta sortutako kale berria bisitatu du, Mutilloa Beiti kaletik Juan Paulo Bigarrenaren etorbideraino. Obrak 3 fasetan antolatu dira, eta une hauetan urbanizazioaren 80% garatzen duen lehenengoa amaitu da. Errege Bardea kalearen luzapenak 18 metroko zabalera du, eta honako hauek osatzen dute. Espaloiek zirkulazioaren 2 noranzkoko bide batek eta 2 aldeetan lerroan aparkatzeko lekuek. Eta bestalde, zure osasunagatik modu jasangarrian mugitu lelopean, Europako mugikortasunaren astea eginen da gaurtik irailaren 22 bitarte. Iruñeak hainbat jarduera prestatu ditu, denak doakoak eta gehienak aire zabalean. Bizi eskolako ikastaroak, ingurumeneko ibilaldiak oinez, bizikleta ibilaldiak parke eta lorategietan barna, ibilgailu elektrikoen erakusketa, kale animazioa Gazteluko plazan eta 1000 ikasle inguru parte hartuko duten aurrendako bizikleta martxa bat besteak beste. Kondestable eta Iturramako zibiboxetan 2 jardunaldi eginen dira, gaur eta bihar, mugikortasun aktiboari eta haur osasunari buruz eta mugikortasun elektrikoari buruz, urrenez urren. Gaur, arratsaldean, ingurumen ibilaldiak ere hasiko dira, oraingoan oinez, Arrotxapeako, Arantzadiko eta Txantreako hiri baratzeetara. Bisita 5:30 7:30 eginen da. Gaztediaren etxeak ere bat eginen du Europako mugikortasunaren astearekin, ostiralean 7:00 lantegi bat eginez. Bizikleta bat, bizikleta elektriko bihurtzen ikasteko lantegia.
elementu basikoak dituen kit bati esker. Gainera, garraio elektrikoaren osagai garrantzitsuenak zein diren eta nola funtzionatzen duten ikasiko da. Lantegi honetan aldez aurretik eman beharko da izena, gaztediaren etxean bertan ala telefonoaren bidez. Orain Navarraldetik Angel Rekalde etorri da gure platora. Kaixo, Angel. Kaixo. Hilabetero bezala. Bueno, bai, azken modantan bai. Beti dago zer. Zer moduz hasi da ikasturtea? Oso kargatuta gauza asko. Ez dakit itxialdia balio izan digun ideia berriak, ideia gehiegi izateko. Esan, gauza asko daude martxan. Normalan horrela izaten da, ez? Udazkenean bapatean gauza berriak, proiektuak... Urteko dinamika ematen du, publikoki behintzat, hemen biltzen dela, eta igual garai aproposena delako eta hori, baina gauza gehiegi biltzen dira bai. Gehiagi? Zuen kasuan agian ongi, ez? Bai, baina edozen kasutan gauza asko egiten dira orain, eta hola izaten da, urtearen lana gauza prestatzea, eta urte amaitu baino lehen egin behar dira, pixka deretatik, jardunaldiak, publikazioak eta bar. Gaur konkretuki egingo diguztu 2 jardunaldi eta komiki baten aurkezpenari buruz. Bale, ados. 2 jardunaldi oso interesante eta bai. Batzutan komentatu dugu beste urtetan nola jorratu dugun ondarearen kontzeptua, ez? Navarralden guretzat gizarte baten oinarri bat da, hain zuzen ondarea horrek ematen dio bere kapital simbolikoa, baina baita ere bere nortasunaren jarraipena. Jarraitzen du Euskal edo Nafar gizartea, hori olako ondarea duelako, ez? Memoria, kultura, hizkuntza, guzti hori da ondarea, ez? Eta gu jorratu dugu olako gaiak beste urtetan, ez? Aurten nahiko atipiko egin dugu, beste plano baten, baina oso interesantea halaber, gure artean, hor oso batzutan agerian dagolako eta horregatik ez dugu baloratzen edo ez dugu lotzen horrekin, ez? Beste urtetan jorratu badugu auzo historikoak edo paisaia eta holako gauzak, klasikoago diren hori kontzeptu hortan, aurten jarri dugu ura. Ura oso presente dago gure kulturan, ez? Beti adibidez badago hitz bat klasikoa, ez? Urtea. Urtea lotzen dugu uraren aldaketarekin, ez? Urte berria edo urtearen garaia edo hola, ez? Hor daukagu adibide bat, ez? Baina, uraren inguruan dago dana. Gizarteak sortzen dira uraren magalean, nolabait ez da, hor daukagu Egipto, Nilo, Babilonia, edo, Tigris eta Eufrates eta Mesopotamia inguru hortan, eta hori ez, holako kultura beti uraren inguruan, ez? Iraultza industriala Inglaterran egin zen baita ere, ikatza eta holako zen, baina uraren, kanalen inguruan, beti ura oso importante izan da. Gure gizartean, batez ere ez gea konturatzen, baina gure lurraldea banatuta dago 2 aldetan, Atlantikoa eta Mediterraneoa. Eta hor badago nolabaiteko zatiketa edo mendialde bat banatzen dituena, ez urak. Eta konturatzen bagea, gero gure ordenamendua, hori lurraldeen aldetik, egiten da hori ez, olako ibaiak, hiriak, zubiak behartzen duten hortik pasatzea komunikazio bideak eta hola, errepideak eta hor. Dena ez gara konturatzen, baina hor dago, da oinarria. Eta hoxe, hortik abiatuta, hornidurak, arkitektura, kulturan dauden aztarnak, rituak, kontzeptuak, mitoak, lamiak, iturriak, toponimia, gauza asko daude. Hoxe, ideia hori da, eta hori da, egin behar duguna. Holako jardunaldi bat, horren inguruan. Gainera momentu hondan badago, alde batetik, gizartea oso garbi, igual jendea ez, baina gizarte ofiziala oso garbi dauka horren beharra, ez? Eta orduan horren inguruan, uraren inguruan, joera berriak daude, adibidez. Wall Streeten jarri nahi dute, uraren bolsan sartu ez dakiz zer da, behar basiko bat, ez? Gaurkotasuna dauka,
beti bezala krisi bat gainera batzutan esaten da, orain daukagu, petroleoaren krisia, baina hurrengoa izango da urarena, eta igual gerrak izango dira urarengatik, eta, bueno, behintzat gogoeta egin nahi dugu horren inguruan. Planteatuko duzu ura, ondare bezala, eta horren inguruan ponentzia desberdinak izan dira. Bai, batzuk adibidez, hori esan duguna, uraren arkitektura. Hor gauza asko daude, iturriak, zubiak, akueduktoak, ur-jauziak, presak, denetatik, hori adibidez, ez? Baina baita ere, kulturan urak izan duen presentzia, bai mitologian eta toponimian, eta gero baita ere beste gauza bat oso kurioso da, badago beste ondare bat dela ondare industriala, bere garaian jorratu genuen, baina ondare industriala oso lotuta dago, industria beti oso lotura handia izan du urarekin. Beti kanalak, ur hornidura beti beharrezko izan da industrientzako. Eta orduan, ondare industriala oso lotuta dago honekin. Bueno, errotak eta bartar. Ikusten duzu. Noiz izanen da? Datorren hilean, baina hilaren zehar, daukagu ekintza zentrala edo izango da Iruñean 15-16an, baina gero Tuteran daukagu mainguru bat, bisita gidatua Artetan, ze uraren hornidura horti dator neurri batean, lehendabizi izan zen Subiza, gero Arteta, gero Eugi, baina ikusgarriena edo errexena, hori ez, hor Urbasaren ura Iruña nola ekartzen den. Eta horregatik, badaude Lizarran dago beste mainguru bat, Lizarran daukagu Ega ibaia, eta Ega dauka, gaur egun ura daukan problematika guztiak. Da toki bat oso lotuta, hango jendearen nortasunarekin, oso lotuta dago hori, baina ura hartzen dute izkitik eta barrez. Eta horko akuiferoa dago oso esplotatuta, eta problema pila. Orduan, oso toki bizia dena, ibai baten kuenka edo oso toki bizia eta lotura handia dauka eskualde horren fauna eta florarekin eta hori, baina problema guztiak hori. Orduan, gauza desberdinak landuko dituzu, eta toki desberdinetan ere, orduan. Hori da, eta jendearen perspektiba desberdinekin. Ze hor ere memoria dago jendearen jokua, haurtzaroa, gauza asko daude. Nor ez da jun ibai batea bainatzea, ez? Adibidez. Eta, aipatu dugu ere, beste jardunaldi bat izanen duzuela. Bai. Beste horri alde bat pasa, eta ez du zer ikusirik, Navarralden daramagu urte batzuk jorratzen beste gai bat, eta da memorialekuak. Memorialekuak oso lotuta daude Pierre Norak garatuzun, eta zan, historia, baina historia identitaria, herri baten historia, bere perspektiba. Oso lotuta daude toki horiek, dira memoriaren transmisioak, eta zentzu hortan, transmititzen dituzte baita ere bere identitatea, bere nortasuna, bere izaera, dana, ez? Eta gu jorratu dugu, Tuteran, Oñatin eta hori, baina badago baita ere beste gogoeta bat, eta da, eskualde bat ezagutzeko oso tresna egokia izan daitekela, ez? Lehen komentatzen ari ginen, momentu honetan, bete dela 20 urte, torri bikiak, Nueva Yorken, ze gertatu zen, atentadua eta hori ez. Eta guretzat hori da erreferentzia bat. Estatu Batuak ezagutzeko gauza bat. Al Capone bezala, Estatua de la Libertad, olako erreferenteak, ez? Eta zuk esaten, gure problema da, gehiago ezagutzen dugula hangoa, hemengoa baino, ez? Baina hori da, hartzea eskualde baten edo herri baten olako erreferenteak eta ikertu. Ze horrekin, estudiatzen duzu, bere tokia, bere geografia, bere historia, bere memoria, eta guzti horrekin bere izaera, bere nortasuna, ez. Eta, kasu honetan hartu dugu toki paradigmatiko bat Euskaldunen artean, eta da mendialdea, Pirineoak. Pirineoak, izena eman diote, askotan esaten da, erresuma pirenaikoa, edo esaten badugu, hemengo zuzenbidea, derecho pirenaikoa. Erreferentziak, azken finean, egon da, gure herrian, erdian. Gure herria dago Pirineoen bi aldeetan. Eta hori jorratu nahi dugu. Gainera, hor auritzen egingo dugu,
Eta hor, gauza asko biltzen dira, erreferente batzuk oso simbolikoak, adibidez, Orregako bataila, edo Errozabal, Xabier Irujok esaten duen bezala, han bertan dago, handi pasatzen du, han izan zen bataila famatua, handik, gero Eneko Aritza, eta Iruñeko erresuma hor sortu zen, eta hori, baina baita ere, Doneiakue bidea hortik pasatzen du. Eta, Doneiakue bidea beti izan da, erreferente, lehendabiziko inpresioa da hori dela erreferente religioso, baina historikoki ez da izan. Beti izan da negozio, beti izan da jendearen flujoa, hortik jende pasatzea eta hori, eta hortik sartu dira Europako influenzia guztiak, influenzia kulturalak, sozialak, ekonomikoak, artistikoak, musikalak, eta hortik, Europatik hori zen bidea, sarrera, hori da beste puntu bat. Euskera da beste erreferente bat, eta hori ikusten da toponimian, euskalki desberdinetan, azken fina esaten duguna, mendiak daude, be Nafarran eta Nafarra garaien artean, da lotzen gaituena, hori da beste ezaugarri bat. Gaur egun daukagu muga bat, frontera internazional. Baina gure herrirako hori ez da muga. Beti izan da lotzeko tokia, lotzeko bidea. Eta hor Artzantza egon da, beste referente bat. Hor egon da kontrabandoa. Hor egon da baita ere episodio batzuk, adibidez, Gerra Mundialen garaian, hortik pasatzen ziren ies zijoazenak, bai judutarrak, bai piloto, Inglaterrako pilotoak, Rezkomet, episodio pila, makiak eta bar. Horrekin lotuta baita ere, indirektoki, baita ere, Franco hori, gerra gaizki galtzen, naziak eta hori galtzen zijoazenean, Franco, pensatzen, igual aliatuak irabazten badute, igual hortik sartuko dira. Eta orduan josi zituen mendi guztiak bunkerrekin. Badaude gauza bitxiak, justo inguruan. Eta konturatzen bazara guzti hori kontatzean, ematen diozu guzti horri nortasuna, kokapena. Ulertzen dezu zergatik, mendiak, hemen bidea, guzti hori lotuta dago, bidea, Artzantza, Euskaldunentzako izan da ardatz bat guretzat. Orduan izango da eta zonalde horretako referenteak ezagutzeko modu paregabea. Bai, ponente desberdinekin, historia desberdinekin, ekarriko dugu Koldo Zuazo, Xabier Irujo, Peio Iraizoz, hori da beste historia kurioso bat, auritzen dago hilerri berezi bat, eta da Estelen hilerria. Oso bitxia, bere garaian eman zioten gainera sari bat, penintsulako hilerri politena, ez dakit hilerria politek esan diteke, unkigarria bai, baina politek egia esan nahiko tristera ematen dute, baina egia esan oso ikusgarria dela, eta hori ere, komentatu dugu, Peio Iraizoz azken finean eskultorea da, etnografoa, eta azalduko digu zergatik Estelek ze presente izan duten gure nortasunean, gure herrituetan, eta hori, eta Eta hau orduan auritzen, eta noiz izango da? Datorren astean, 25ean, han egongo gea egun osoa, gero dantza batzuk, dantzaldi bat, ikusteko bi aldetako dantzak nolakoak diren, baita ere folklore lotzen gaituena, eta olako gauzak, larun batean. Azkenik azkeneko gaia, komikiaren aurkezpenak? Bai, badakizu daramagula urte batzuk, komiki batzuk ateratzen, personaje historikoekin, Eneko Aritza, sorginduak izan ziren emakumeak, Akelarre edo Zugarramurdiko sorginenak, pixkat desmontatzeko historia konbentzionala, nahiko penagarria zena, Catalina de Foix, eta holako gauzak ez. Holako ideia pixkat jorratzen, azken urtean egin dugu Mikel Begoñarekin eta Iñaketekin, Iñaket egin ditu marrazkiak eta Mikel Begoñak gidoia eta hori, hartu dugu personaje bat, hasi ginen beste ideia batekin, eta joan ginen garatzen zera, eta azkenean hor daukagu Benjamin de Tudela, judioa, ez? Ez dugu ezagutzen, gure herrian, gehiago ezagutzen dugu Marco Polo, hau baino, ez? Eta Benjamin de Tudela gurea da, egun urte lehenago. Gainera, Marco Polok egiten du historia fantasiosoagoa, nolabait esateagatik. Kontatzen ditu marabilak eta hau berriz da, bai, realista da, ematen du dela reportero bat doana, eta
horrela da gainera. Honek ez zeukan inolako pretensioa idazteko, berak gainera ez zuen idatzi, berak egin zuen bidaia, ekarri zuen beren notak, eta nota horiekin beste batek egin du bere bidaiaren erreportaia, ez? Eta berak egiten duena da, bera judotarra zan, tuterakoa, eta ematen du, bera harribitxien saltzailea, bera oso interesatuta dago urrea, harribitxia, koral, eta holako gauzak, ez? Baina egiten duena da, bidai hortan, bisitatzen ditu 200 hiri edo garai hartako hiri nagusiak, ez? Damasko, Bagdad, Konstantinopla, Alejandria, holako toki. Eta han zeuden judeotarren komunitate guztiak aipatzen ditu eta gainera deskribatzen ditu. Ematen du, egiten duela olako rekorridoa esateko, nun dudan aliatuak, kontaktoak, mafia, olako lobby bat edo, ez? Eta esaten du, bueno, Konstantinoplan ondo daude, baina Damaskon hobeto daude, eta ematen du, garai hartako herri musulmanetan, judeotarrak, hobeto zeudelak kristinoen artean baino. Oso kurioso, eta, bueno, tokiz-tokiko deskribapena, gainera izeneekin eta hori, eta txosten oso zehatza da, batere mistizismo gabe eta hori, eta zentzu hortan da Marco Polo, baina askoz interesanteago, eta egun urte lehenago, baina ez dugu ezagutzen, beti bezala. Bueno, orduan komuniki honen bidez, ezagutzeko? Bai, eta gainera oso. Irudiekin, Bai, irudiak, oso zaila da gaur egun garai hartako irudiak lortzea, orduan imaginazio asko, baina oso lan polita egin dute, oso bitxia, eta bueno, gameluak agertzen dira, Palmera, Konstantinopla, holako gauzak, eta gero beste gauza bat da, garai bateko marabilak esaten zirena, ez dira agertzen gaur egun, eta nolabiteko rekonstrukzioa egiten da. Konstantinopla nolako zen, el faro de Alejandría, eta los jardines colgantes de Babilonia, ez dakit agertzen diren, baina beste batzuk bai. Alejandria batez ere, hor dago anekdota bat oso kuriosoa, eta da, bera Alejandriara llegatzen denean, zen garai hartako portu nagusia, munduko zentrala, Alejandria. Eta hemen daude munduko nazio guztietako ontziak. Eta zaten du, Venezia, Genova, eta Nafarra. Eta Nafarrak, ontzi Nafarrak, han zeuden, Nafarroa garai hartan, portua, kosta eta dena, eta zen potentzia maritima. Gero, pixkat beranduago Gaztelak konkistatu zuen, Nafarroaren erdia, hain zuzen alde maritimoa, eta guzti hori galdu zen. Baina ordura arte, Nafarroa zen potentzia maritima, Genova edo Venezia bezala. Kuriositate bat, ez? Orduan, Benjamin ezagutzeko eta bere bidaia ezagutzeko, modu oso erresa ez, komiki baten bidez, atsegina irakurtzeko. Eta, begietatik sartzen da, egia esan oso gauza polita da. Eta gainera baliatuko duzue Nafarroako komiki azoka, hau aurkezteko. Bai, momentu honetan hor jarri digute, ez dugu jarri digute olako erakusketa bat gure komiki guztiekin, eta egia esan aprobetxatu dugu azken hau baitare kokatzeko hor. Primeran, ez? Eta mai inguru bat ere egingo duzue? Bai, komikilarien egileen artean, bilduko dira, eta emango dute bere bersioa, edo nola zergatik eta nola, eta egia esan oso interesantea da, hoxe, Eneko Aritza, Zugarramurdiko Sorginak, Benjamin de Tudela, aterako da, eta gainera marrazkilari on batzuen bitartez. Hor daude, Josebiski, Asisko, Aspi, primerako jendea. Gainera ez, komiki historikoari nolabait bidea zabaltzen ari zarete. Bai, egia esan, kritika oso onak jaso ditugu bilduma honengatik, niri gustatuko litzaidake jarraitzea eta aurkitzea olako marrazkilari. Hartu ditugu hobenetakoak eta oso pozik gaude. Mantentzen dugu, maila mantendu behar da, gauzak ondo egiten direnea, horrek eskatzen du. Oraindik bildumak aurrera jarrituko du, orduan? Asmoa bai, asmoa. Jarrituko du, urrengo urtean zekartzen egun. Pertsonai historiko asko gonen dira, gaiak ez, eta historiak. Olako gauzak egiteko, Napoleonek esaten zuen bezala, gerra bat egiteko behar dezu 3 gauza. Dirua eta dirua. Hau berdin, gauzak egiteko, marrazkilaria badaude, ideia badaude, personaje badaude. Dirua eta dirua.
Bueno, pixkanaka, Bai. baina arteza biltzaten bezala, niztan benko kotxe bat aurkezten. Hori da. Azkenainako da bilduma osatzen. Bai, badoa, eta herri honek badauzka pasadizo eta personaje pila. Esan ez dugu ezagutzen, baina Amerikanok bai egin dute bere memoria guneen eta personaien galeria, Al Capone, eta Lincoln, eta Daniel Boone, eta denak ezagutzen ditugu, baina gureak ez, Antxo Jakituna, hain zuzen honekin lotura zeukana, zera garai berekoa, baina Benjamin de Tudela, eta holako personaje. Bueno, inoiz eta berandu egi, oraindik garaiz gaude. Bueno, a ver, segiten dugun. Bueno, ezakit, ja, bukatzeko zerbait faltatu izan den, esateko. Gauza asko kontatu ditugu. Egia esan guzti hau egiteko daukagu, hori da, ez? Hor daukagu, urrengo hilabetetan, jardunaldi hauek egiteko, jendea hurbiltzen zaigun eta parte hartzen duten, gai oso interesante direlako. Egia da, pandemiatik ematen du, ateratzen ari garela, eta jendea, nahi duena da, taberna, turismo, eta zea, ez? Baina, honek ere bizitza ematen du. Guztirako denbora dago. Bai, a ber, hori da. Mila esker, Angel, eta beste bat arte, primera joan dadila guztia. Bale, eskerrik asko zuei, holako aukerak emateatik, hola zabaltzeko. Beste bat arte. Beno ba, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.